Komisiones Obreras eta UGTeko kideekin batzartu gara gaur donostian, ba, lanaldiaren murrizketa zitzegiteko deialdia egin zigutelako, Guk argiki azaldu diegu, guk ba, begionez ikusten dugula proposamen hori, lanaldia murrizteko proposamen hori, baina azaldu diegu ba, gure realitate sozioekonomikora e, egokitutako erabakiak izan behar duela beti lehenetxi behar direnak. Ez? Hori bezala, trasladatu diegu, ba zebeharrezkoa dugun, gutxieneko soldata propio baten eztabaida hemen ere irekitzea, ez? Gure errealitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata baten aldeko bidea elkarrekin egitea. Eta zentsu horretan eta, bueno, aurrekontuen eztabaidaren markoan kokatu gaude, kokatu gauden honetan eta, bueno, e, aberastasunaren banakera eta ere mintzaga izango dugun ez datozen egunetan guken plazamendu bat egin nahi diogu jaurlaritzari. Enplazamendua akordio politiko sendo bat lortzeko enplazamendu bada, gure errealitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata propioa posible egiteko akordio interprofesional hori sustatzeko. Jaurlaritzari proposatzen diogu mai baten bueltan bildu dezan interpelatu ditzan aldeak, bai sindikatuak eta eta bai patronala gure errealitate sozioekonomikora egokitutako soldata minimo hori Adostu alisateko.